Zezaten du abestu honek? Zure burua ez duzu ezagutzen? Ni uste baietz, Zauztarra, Joseba, gozogilia, zukaldarie bai, zakiat, ni uste baietz. Ez dutena ezagutzen da abeslaria, kantu honen abeslaria, hoi bai ez dutela ezagutzen. Gaur ere galdetu diozu buruari nortzaren. Haupa nauzi, euitzan, abeslaria. Bueno, hemen gaur, gurekin ikusiko zue. Aitor, artista hutza, Añube taldeko abeslaria. Eta gitarra eta guzti etorri da. Adi launa. Bueno, launak, hementxeak hau, Aitor. Zera botzaka, geharra, Esango ziren bereziak akela noiz behin, ez da? Bueno, berezko aurtere jatola nik uste. Beti da nik, Ona, bagila esan, azala jartze zai, gola, hiri entzun da, eta geharra abestia kantatzen dituk, eta gitarra eta guzti etorrea izan. Gauza ona. Bueno, ze galdetu bernean, bidisk atea berri dituk, Bueno, bat atea guan, guen atea berriak bigarrena, ez da? Bai, uda zieran, atara ginen, ekainean, ez bana biloker. Eta ontxe, hoxe, kontzertuak emun eta emun, ritmoa jeitxio apur bat. Gehiagi bestela, Bai, hasieran leroko diskakin eta pare batu da pasau genitxun kontzertu pia bat itxen, eta ontxe apur bat ritmoa jeitxio. Eta goxatu, eta gu goxatzen jarraitzeko, ez da? Bai, danon onerako. Ondo, zukalden zemuz moldatzea iz. Ondo. A ber, ez da batzuk bezain ondo, baina... Seguru bai. Baina bai. Ondo zateikenak hemen da erdizka, ondo ibiltzeituko, egi abila izango ez. Gaur ingo dituguna da kardo batzuk, ikusiko zuek gero ere berberetxo batzuk, eta aldi berian, goxatu hemen, bilok. Bueno, lagunak eta Aitor, garatuko izuz pausuz, nundik nuebiliko gean, kardo hau ekiteko garaian, eta gero berberotxoiek milu saltxa beresi batekin. Eta ingo deuna da bakardua zuritu, garbitu, harik eta potolo dazkanak kendu, puxetetan jarri, eta egozingo deu. Eta gehozingo deu, belute antzeko bat, belute bat izatea, meskela bat ingo deu, olillo eta tipulinakin, ondo goxatzeanian, iten dioguna da pinazik bota pixka tostatu, eta geho irina botako jau. Eta irin horrekin ingo deuna da pixka ligatu, eta geho botako izkidu maiz pasak ere bai, eta gero ligatzen dugun hori ingo deu bertan negozitako urakin pixka loditu. Eta geho hori lodituta dakaunian, gatzan puntua emango jau, eta bertan sartuko ditugu karduak, eta hori izango gaurnengo platera, bale? Eta gero hemen berberetxo hauek ingo dituguna da gurinakin iriki. Gurinakin iriki ostian ingo deuna da horko zukua murrizten utzi eta aprobetxatu gero saltxa iteko. Saltxa nola ingo deun, beste gurinetan milua ondo goxatuta, txikituta goxatuko deu, bertan azafraia bota, eta gero zuku hori murriztuta, eta esne gaina eta krematu ingo jau. Orduan gero, bertan sartuko izki hau ja, oskol guztik aragilakin, eta hori ere platera atauko deu, xibuleta pixkatekin, eta hor dakaten tipulina, hau zan hemen, goxatzen jarriko deula, hasiratikan miluak imatea. Bale? Eta hau esan da, mingaina eman bertxeu, eta laban nahi bai pixka, bale? Bale, nik hau garbituko izkit. Eta egosten jarriko izkiu, eta ikadibidez, hau goxatzen juteko tipulina, eta batzu jakin hasiko ez, bale? Hemen dikan lau aleatea, eta hau txortena eta sustarrak endu, eta lau kitxotanin, bale? Zati txikitxako? Bai, zati txikiak, bai, aldeken txikitena. Bale? Venga, ire kontu, lapikoak ateko eski jau, alde batetikan hemen egosteko, eta bestetikan sartai bat hori gozatzeko. Bueno, konta iguk, entzuten egintuan abestian hasiran esan diauen saldia, nola ega abestian izena? Zentzu bila. Zentzu bila. Atara ginen bideoklipan abestitza edo, bai. Bale, ze topatzea hau bertan, ze kontatzeik abesti horrek? Bueno, dia azkenian abesti danak moduan, epoka baten bizizan dutenan inguruan idazten dut, eta ez da igual konkretua, jende asko igual bere biztako garai baten edo ez da aurkitzen bere lekua, edo lekuzkanpo sentiditzen dela, edo, eta horren inguruan. Ire bizipena ditugu orduan kontatzetukena? Gixen bat, bai. Gehiena, bai.
Vale. Eta bertan, abestiak gordun, igidatzitako dituk? Bai, danak ez, CD-ko danak ez. 3, 11tik 3, CD hontan ez dienik idatzitakoak. Baina gainuntzekoak ire bizipen ditu eta igidatzitakoak. Bai, bizenak bai. Bueno, hainu eta atletikan, dator, creo que esan dugu, baina, bueno, bazpare. Eta bertan, zenbat zeate taldian? 6 zeate, 6 lagun. Ze jotze zuen bakoitzako, 6 instrumentu topatuko ditugu zuen taldian? Bi gitarra diela Jon Uribesalgo eta Beñata Basolo. Hori gitarrista, bueno, nahiko berria edo CD berri xan bera dau, lehen CD zarrian beste bat eguen, Bergarako Beñat González, danak Beñat, bisak Beñat. Eta gero bajista bebai Beñat Lizarralde, saxofoia, Julen Garmendia, eta baterista Egoitz Goikotxea. Vale, eta, adibidez, danak talde gutu, baina ik komponitzitu abestidenak, eta basikeat gitarra hartu etxen, eta jute izela hor abesti guztik martxan jartzen, ez da? Nola egiten dugu hori? Normalien, hasieran beti, claro, niretako gitarrea jotia nahiko zaila da. Eta gitarrakin abesti bat estrukturatzea edo nahiko zaila da niretako. Orduan lehena beti hori txendot. Eta gitarrakin ja lau akorde simple elkartu, gero estribilorako gauzak apur bat aldatu, eta base oso simple bat nik sortzen dut, etxian bakarrik. Hori gustatzen zaik hasiera hori egitia, emateiok, eta ja bestia erdi inda, bueno, mamila inda eramatek, ez da? Bai, lehen hau gitarra, eta gero... Gitarra, oza, doinua, eta letra ere bai, esango berian. Hori da. Letra sartu baino lehen hau beti ditzen do tarare hau. Zerbait ondo geratu aldana gitarrakin. Nola tararea, oza, higi hau dinezire. La bat gitarrakin batera, eta hori behin ondo enkajatzen duztela, orduan sartzen dut letra bertan. Eta zer mareatzik gehiago? Askotan igual letra indadakak, o dararea hitzek eta abesti egiten dek aurrena eta hor ja letra sartzen juteaiz, hori ja además poema idatzitakak eta gero aldatzen biardek, o moztu, o lusatu, o... Hasiera baten bai, eukitzen hauen letrakin ja. Baina konturatu nintzen hori izala bebai, netako zaiaua, gero moldatu inbizan abestira, lotro, eta ja zinitzen letra azkena itxen. Letra ez dut itxen, beste struktura dana inarte. Osea, guain buelta mandilok eta ik struktura itek aurrera eta gero, bale? Eta, esan dek, bueno, ire bizipena ditukela, ire historiak, zekon gauza desberin kontatzea dituk bertan, adibidez, txekiat. Azkenengo diska, zenbat abiste zeskak? 11, esan dek goidek. Eta, esan dituk, 8 iria ditukela, ez da? 8 horietan ze topatuko jau. Apur bat netik, azkenean nire bizitzakiko daukoten decepzioak, bizi izan duten momentu igual ez hainonak, ze normalien igual ez naz inspiratzen gauzak ondo faten dienean edo dana perfecto dienean. Txarra horiek atean nahi dituk eta igual botain behar dituk, ez da nun baitetik. Eta, bueno, horren inguruan apur bat idazten dut, eta apur bat danetik dago, baina bebai itxen dut, saiatzen hazitzen letrak, modu batera, ez dutela kontetan zerbait igual zehatza. Ez dela... Bakoitzak bere idea itiazikakela hortikan, ez da? Eta igaineak gizarte dezitzari, ez da? Eta horrek eragin jaukiko ikire letretan, pentsatziat, ez da? Bai, pertsonengan edo... Hori igual leloko zedian igual islatu zan geixau, Zango nauke, leloko zedian igual daz geixau... Hori, bai... Pertsonekiko ikuspuntua edo eta etorkinen inguruko batez behitzen dola, hori itxegolan pixu baten gizarteratzeko pixu baten adin nagusikuekin. Baina isaganak etorten dienak etorkinak die, kaldian bizitakuak, rekurtzoik ez daukienak, eta orduan, bai inizen hauen abesti bat etorkinen inguruan, edo refusiatuen inguruan apur bat hitz egiten dutena, eta gero, bai, ikuspuntua dauketena igual jendiakiko edo bere gara izan decepzioak eraman dutenak edo alako gauzen inguruan, bai hitz egin do gehiago. Baina, bueno, oin bigarren zedian igual, bizitzan inguruan, danak die pasartez berdinen inguruan, baina... Eta hori dana, ze juteaiz, abesti egin dakak, o initen dek, o idazten juteaiz koarno baten dakeo horriz ladatzen dek, o nola iten dek, o txekiet? Abestixak ez naz obligetan itxera, ze askotan igual obligau izenaz, eta ez daukotzu zerrezanik, ez daukotzu inspirazioa hundirik, eta oin daroi denbora asko idatzi barik. Zedia atara dugunetik, eta leloko zedian, bigarren zedia atara eta landu dugunetik, kriston lana izen dela,
hilabetiak, esango nauke urte bat baino gehiago ibili garela bueltaka, bestisekin, bestia, horrez geroztik, ja geratu inaz apur bat. Eta ontxe, digamos, nire bizitza lasaitu da apur bat, generalien, eta esan dekena lasaitu, eta guain lasaitu inbiar dekela, eta lasai hartu erdeketu kontzeptua, ze gertatu zai. Pixat, ez gintze bat eunkiek nun baiten, esan dene, katxin amarri saturatzen nahi nauk, eta ez dian nahi dana piku eta bialdu, eta neurri jartzen junber nago, ze. Alako zeu, ez gintze barik, baina... Nik aukitze ziat, ez gintze celebral, ditzen zion, gauza, buruko bineetatek, bale, gelditu, Joseba. Alako zerbait okio, hori, lehoko bi urtiak, guk taldia sortu ginunean ez ginuen espero hainbeste kontzertutarako ditzia. Olako arrakazta, bai, beituzak, bai naztu, eta dana batea goxatzen jarriko jau hemen oliotan, eta hau ja egosten txekau. Oso ondo aiaiz, mingaina ondo moitzek, labana bai, ondo aiaiz. Bale, da hik esateken, orduan esaten egin tuana, ez da, bai. Bizitan batutan esaten egin, lasaituzak eta gauzak... Hori da, hasi ginen... Neurri jartu gauzai, neurri jartu, ez da? Bai, hasi ginen atope, gu pospozik, leku batera, beste batera, ez ginen espero, esan dako, ez ginen espero hainbeste lekutatik deitzia, eta jendiai bai igual hainbeste gustatzia, orduan, aprobetxau dugu momentua, ondo aprobetxauta leroko bi urtetan, ez dakizen kontzertu izango ziren, baina 50 edo, isadanak uda partian edo, eta gaina ire hogi bidia bilakatzen nahi dekela emati, baina ire hogi bidia dakak, eta hau aparte dek, eta azkenian ez dakak iretzako denboa, gustatzen zaik hau itia, da nemezela, baina azkenian nahi dit jau lasaitasun puntu horiek hartu, eta loin gorputak eskatziken arte, eta bar, ez da? Bai, eta aurten ja erabaki dugu, apur bat suabe mantentzia, udatik ona kontzertu bat edo bi, bakarrik emango ditugu hemendik aurrera, igual apur bat elegiru edo, baina, bueno... Eta zoi gogorretan igual egurra eman, baina kio negua atorrenean inbernau esaten. Lasaixa bibili. Ez dela, esaten dozuna, denboraik ez plan bat itxeko lagunekin, neskalagunekin, lasai egoteko etxian, asteburu bat edo, ondie bi urte zaila izen dela hori txia, así que... Ondo, hik hori dana ondo kudeatu, goxatzen nahi diago jarraitu, gulortze alde, Ire agotzo haien zuten nahi diago jarraitu. Bueno, hemen nahi gaituk, behitu, itzein da itzein, baina lana pixkate indiu. Hemen, behituzak, hau hartuko ju, ondo txikituta. Hau goxo ingo dugu, ez teu nahi goxatu eta kolore gehiagi hartzia. Goxatuko jo, baina lasaian. Zatik bestela saltsa geho iunegia gelditzea, eta nik saltsa gustatzen zait, nahiko txukuna gelditzia, suabia, eta ez eukitzia, nahi gustatzen torrefakto puntu hori, gauza batzutako bai, bestetako zain beste. Eta, bueno, hemen, hauek, ja, egosten jarritugu, goxatzen jarri hau geho belutia prestatzeko, eta ingo duguna da, lehendabiziko reportaia ikustea jungo gaitu, bale? Oso ondo. Zehazki jungo gara, elikaenea, bergaran dao, iretxetik gertu, ez da? Bertan ingo zizkiutek, 3 errezeta, vegetarianuak, eta guazen bertara ikastea. Kaixo, Joseba, haupa ekipo. Bueno, hane naiz, hemen nago, Osirondo azokan, elikaenean, eta ja hotz egiten hasi da, eta gabonak bueltan ditugula, guk menu vegetariano bat aurkeztu nahi dizuegu. Zuentzako, denontzako. Gabonak badatoz, denontzako izaten dira nahiko lanpetuak, gabonak. Eta orokorrean gustatzen zaigu jatea, gozatzea, baina karo, osasuntsu jatea posible da. Eta gaurkoan horretarako prestatu dugu menu vegetariano bat. Vegetariano izateak esan nahi duena da gazta badaukala eta gurina ere pixka bat, adibidez. Arrautzak ere erabiltzen ditu. Baina bestelakoan barazkiz beteta dago eta oso erreza da prestatzeko. Osotasunean prestatu dezakezute, edo bakarka platerak hartu ditzazkezute. Sarrerako bat edukiko dugu, entxalada bat eta plater printzipal bat. Bueno, sarrerako platerarekin hasiko gara, hau zabalgarri moduko bat da, pikillo piperrak, intxaurrak eta baratxuri pixka bat daramana. Oso simple. Pikillo piper pote bat hartzen dezute, eta baratxuria gustora, bat edo bi edo 3 sartu ditzazkezute.
Intxaurrak ere pixka bat tamainan. Intxaurrak izan daitezke edo urrak, arbendolak, gustoko dituzuen frutu lehorren bat. Egin behar duguna da, gatz pikin batekin, dena irabiatu pote batean. Horrelako sinplea da. Horrekin, gero, gure kasuan aukeratu dugu arto-ogi bat, xehetu egiten dugu eta tostada moduko bat montatzen dugu. Bukatzeko platerean guk aukeratu dugu kuiatxoa, salteatu dugu pixka bat olio eta gatzetan, freskotasuna emateko. Baina zuek gustoko bat dezute beste edozein barazki gainetik botatzeko, baita ere, posible da. Olio eta limoi txantxo batzukin bukatuko dugu eta pikatzeko sarrera bikaina daukazute. Gure menuko bigarren platera, neguko entxalada vitaminatxua izango da. Zergatik entxalada bat? Bueno, edozein menutan barazki freskoak sartzea beharrezkoa da. Vitaminagatik, bai, esaten duen bezala errezetak, baina baita ere zuntzagatik, bai? Zuntzak egiten duna da guk jaten dugun guzti hori gure lixerik eta aparatuan hobeto joatea. Orduan, negurako, gabonetako menu hauentzako oso garrantzitsua da entxalada bat sartzea. Entxalada hontarako lehenik eta behin letxuga mota bat, uraza bat beharko dugu. Negukoa baldin bada, baliteke gu bezala ostogorria izatea, edo baita eskarola bat izan daiteke. Frutuak negukoak dira baita ere, alde batetikan laranja daukagu, eta bestetik granada. Biak oso vitaminatxuak, kolorez beteak eta zitriko puntu garrantzitsu batekin. Eta goxatzeko erabiliko duguna da, orain sasoian ere dauzkagun hainbat barazkik. Horretarako barazki horiek plantxan pasatu ditazkezute edo labean erre. Goxatu egingo dira eta baita ere epeldu egingo dute ensalada hori. Egia da, gaur egun Euskal Herrian gure ohiturak asko aldatzen ari direla, urteetan zehar proteina animali asko jandegu, gure menuak beti izan dira arraia, aragia, baina egia da, aldatzen ari garela gizarte bezala eta gure ekoizpena ere aldatzen ari da hortan. Eta hori ederra da, ze aukera pilo bat dauzkagu. Menu vegetarianoak gainera ematen digun aukera bat da, bai arrautzak sartzea, gazta ezberdinak sartzea, gazta pilo bat dauzkagu gaur egun baita ere Euskal Herrian, behianak, auntzanak, ardianak. Orduan, zergatik ez aprobetxatu, barietate guzti hori, gure menu horietara ekarri ahal izateko eta gozatzeko. Gure menuko plater nagusira iritsi gara. Hemen aurkezten dizuet barazki eta gazta tartagazia. Eta hemen ikusten dituzue, erabili ditugun osagaiak. Tarta hau, Frantziako quiche tartan dago oinarrituta. Guk egin duguna, izan da pixka bat osasuntsuagoa egin, ze normalean esne gaina eramaten du, arrautzetatik aparte, baina guk ordezkatu dugu gazta fresko batengatikan. Behi gazta fresko ekologikoa da, eta horrek perfil nutrizionala ere pixka bat hobetu egiten du. Bestalde, barazkiak sartu dizkiogu, sasoikoak. Prestaketarako alde batetik masa brisa beharko dezute, hobe etxean eginda bada, eta bestalde barazkiak fin moztu eta erregosi pixkatxo bat. Nahaztu gazta eta arrautza eta dena labean 20 minutuz. Joseba, ekipo, Gabon zoriontsuak pasa, hemen gure menu proposamena eta errezetak nahi balin badituzue, Elikaeneako Instagramean izango dituzue. Ondo pasa, gutxi gazta eta txintxo portau. Ondo gili! Hau pane eta ederra ideiak eman dituzuna egia zan, Errezeta egia zan, errezeta gehiago, aukera gehiago eta dana gehiago aukeratzeko. Mila esker eta egia esan ze itxura errakin. Horrela jarraitu, guri ideiak bidaltzen, gu gurian jarraituko dugu. Bueno, hementxe, dakagun karduak, martxan egozten nahi dira, pixka gehiago behar du, Baina hemen behitu, nola dakagun ja, itxura errakin, esan dugu, ez da unai kolore gehiagik hartzia. Hemen guain pinazi botako ditut, goxatzen jungo geha, eta gero ja irina, eta zuku honekin, ligatu ingo dugu, eta gero pasia botako ditugu, eta gero egozitakoa. Vale. Baina guain helduko zio berberetxuei. Berberetxu egin berrituguna da, zabaldu hemen, gurin pixkatekin, eta gero zuku hori, ja murrizten utzi hortxe. Bale, hau, mentxe jarriko ja, horrela xe.
hemen emango jote urra pixkat, taka, vale? Eta hori bero-berua da honean, ordu motako egurina, eta gero ja berberetxoak, gero momentuan iriki, eta kanpo ateatzeko. Bestela, denbo asko gelditzen baituko rasieratik handa batzuk iriki ez bestia bai, ezkenean gero gomoso bezala eta gorra gelditzitu. Berdi, iriki, tatea, eta gero ja sukoa prestatzen dugu, da orduan botatze dugu. Eta beste alde ingo deuna da beste sartai baten, ebai, ingo dugu, milua eta tipulina txikitu, eta hemen jarriko ditugu goxatzen, potxatzen, gero murriztutakoa bota, eta beste saltxa prestatzeko, bale? Inber deuna da, venga, arki txikituekela, lehen, erabiliza, erdila nahiko, bale? Hau ondizia marrak eta erdila nahiko, eta ni miluan erdila ingoia torrea botatzeko, bale? Venga, eta mingainai jarraitu bertzu ematen, labanai eta mingainai. Venga, Aitor. Bueno, hainu izena, nondik atea eguan izena? Atea zenduten edo? Bueno, hori ez da lan erreixa izeten taldia izena jartia, ez da egit. Beti azten gare, bueno, hasi zen gare nik eukioten taldietan ensaiatzen eta taldia izena jarri barik. Baina... Jotzen, da gero ideiak etortzeitu, eta ez dakize, eta... Etzen da kontzertu eguna, eta ez da, hostia, edo zeo zein bikoa, edo, izen bat jarri. Ez dakit, pentsau jaten izen kuriosua. Zan, nik enauen ezauketan besta ainuen segureuen esan, edo hitza bera ez nauen ezauketan, baina bai da hitz bat... Zer nahi dik esan? Leku ospela, laiotza esaten da igual Gipuzkoan gehiago, euskixa sartzen ez dan leku ilun bat eta umela. Bale, betiko leku umeletan, bai. Eta bai da hitz bat, arrasaten eta, arrasate eta ebagoiena inguruan lehen behintzat gura itxon amonek eta igual erabiltzen eguiela gehiago, baina gaur egun gaztien artean jende gutxik ekixen lehen behintzat segureuen esan. Eta, bueno, pentsau gaten hitz politxa, hola makarrada bat jartia baino. Pizka berpizture bai, ez da, hitz horiek eta... Kuriosua hitza eta esan naia be politxa, horregatxik be leloko zedia be iuna, dana apur bat zerikuzitza euken diseinuak itzakin, eta, bueno, eta izena kuriosua pentsau gaten, eta hortxe, eratu zen. Eta hoxe garri zenuten, da hori gatu. Bueno, eta dizkan izena, azkenengo dizkana? Hori behat hori igual, lehoko dizkak ez dauke izena berez. Dalako ainube hitzak be, ja esain nahi badaukelako. Eta bigarrena bazan igual gehiago, iuntasun hortatik irtetz aldera edo, hor, ez dauko zerikusirik iuntasunakin errautxak ez, baina errautxetatik loratzen, hori, oso originala txatpentzetan, baina, hori, loratzen apur bat, argitasun hortara bideratzeko asmoz. Eta abestiak, ze abesti, ze izeneko, ze abesti topatuko izkia bertan, amaika esan dek, ez da? Leheno itzein dijau indituken abestia eta beste irurak zertaz iestik? Zenek indizki beste iru abesti horiek? Hemen egon zan ere lagun batek, injako letra bada. Bizarra lepoan, Carlos Aretxabaletak injaku da. Eta beste bisak nire taldeko gitarristak inditu. Horre igual dia gehiago Euskal Herrizan inguruan edo gehiago zentretan da. Bada Kanpazarreko pasarte baten inguruan. Eta bestia Euskal Herriko lur eta baserri eremuan eta gertatzen da bien aldaketan inguruan. Ona. Nik gehiago idazten dut hori, nire bizitzan inguruan, etxat urteten gauza zehatz batzun inguruan hitz egitea, baina hurikin dagoela beste bi abestia purua desberdinak, eta... Bikain. Eta nola elkarte zatea, esan dezun bezala, bakoitza etxe batekua dek, bakoitza bere ogibidia sekak, noiz elkarte zate, eta nola elkarte zate, eta nola ititu zuen historia. Normalian ensaiatzeko bergaran, erdibidian. Bi arrasatekoa gare, beste bat Aretxabaletakoa, beste bi bergarakoak, eta beste bat Ataunetik dator. Orduan, bergara geratzen da hor apur bat erdibidian, eta bertan geratzen gare, aste artero normalian. Aste artero? Ordu luze juteituk? Ordu txikitak mugatzen dituzue? Ordua tinkatutak azuetxea juteko? Aste artetan berandu fatia etxakuko meni. Baten bat, Ataunekoa esnatzen dago izako ostetan, lanea fateko, bestia, orduan, 10 beti bukatuta. Posible baldin bada bintzat,
Gio kontzertuak eta oire zaila izatek lehen esan dekena neurria hartu izatekan kontzertua bukatu eta etxea jutia zaila izan behar dira. Bai, kostau jat nari bintzat, bai. Bai, no? Leroko urtetan be, hori, herri ezberdinak ezautzezu, jai ezberdinak ezautzezu, igual sekula etzarena kegon, eta bai, hasieran ondo aprobetxau ginen. Egun, gora etortzea, bihar beste kontzertua zeka, mekasi lamar. Bai, pasau jako alakoak asko, bai. Baina hori, ontsa poliki bagabit zaintzen hori geixau. Etxera kontzertua jo, eguna aprobetxau, eta gero danok furgonetan sartu eta etxera bueltau. Eta adibidez, esan behar nizuna, nundi izan ditugola kontzertu bereziak, esan dezu, jode, bai, izan deken bezala, ez genian pentsatzen nola iritsiko intuala, jendeak hainbeste mirestuko zitsigutela, jendeak gure abestik abestu eta abestu, nun goxatu, nun izan dituen aurrenengo... Lehengoko igual, hola, bueno, es que San Ferminetan egisa zan oso ondo gonzan lehenko urtia, bi urte gongaraia San Ferminetan, eta lehenko urtian be igual ez ginen espero hainbeste jende, nahiko ez ezaguna ginen. Eta Nafarro aldian generalian oso harrera hona euki dau. Nafarrak ekanderu haituk eta gora etortu haituk eta. San Ferminetan eta oso ondo, gero azkeneko kontzertua Bilbon jodou antzoki izan, Bilboko kafe antzoki izan, eta ez ginen espero besta sarrera guztixa, oza, sarrera danak agortzia, eta agortu die, eta antzoki isa beteta, eta bueno, izan zan pozik. Bueno, baina, eta gero ze gustatzen zizuek gehiago, leku txikitan, gaztetxetan, bestia, oia antzoki baten, leku berezi baten... Neri asko guztetan taberna txiki baten estenarixo barik parez pare jotia jendiakin, horrek kontzertu oso beruak die, o... Bai, ez dakit, esate duten modua, pura sudor, rock and roll, edo. Usaitu ez da, jendia, eta... Jotia alako areto batzutan be oso ondo dau. Ezin jote esan bata bestia baino beto, edo ezberdinak. Asko guztetan jate, hori, taberna txiki baten jo ginen aretxabaletan indala urte bat eta erdi inguru edo, eta oso ondo dau. Jendia dau zurekin abesten onduan, eta, bai. Berotasun hori oso ondo dago, ez dena iso oso ondixak etxa guztetan beste. Baina gora etortzezate, gora etortzeize, bai, ez dena jo goian da, baina jendeakin... Zuek ondo egurra matezu, bai, baina jendeakin konexinua hobia da, ez dena iso ertain baten, edo, han 2 metrotara egotia gaina. Bera, botatzeko gu emateik. Bai. Bueno, eto, hemen txe, beizak, hemen. Kardon saltzak, ille indazkau. Hemen, utziko ditugu pixak, jo, ondo bihuntzeko, eta geho, zukoa botatzen jungo geha, potoldutan nahi deu, baina ez du nahi masakote bat egotia, saltza, xamur eta goxo bat. Vale, bestalde, hemen hau martxan dakau, hemen, ja, berberetxoak behitu nola duen irigita, eta ikutu zenbat zuku dakaen, Ingo dutuna da bain iragatzi, eta zuko hori hemen murrizten jarriko dugu. Baina guantxi ingo etori. Eta hau dintzen nahi gehala, ingo deuna da, erreportai bat ikustea, jungo baitu, bale? Erreportai bat ikustea, zukua komeniek iragatzi eta jartzia, porque hor beti irikitzeitu genean txirlak eta beti muskulu nasalen bat, o ondar pixkat, oso zeroritzen baek. Hemen iragatzite jau, eta horla txukuno gelditzeka. Bale, ingo deuna da, behitu hau, hola jarriko ditu. Eta honekin helduko iztut, eta zuko harrapatuko jau. Vale, eta hori murrizten utziko jau. Zuko hortan ziok. Erra. Zuko horrek emango zio sustantziak horrei. Bueno, eta hau dana martxan dakaunez, txokartera jungo geha, ikusiko zue, Donostin, den da eharra, dana txokolaketekin indakua, eta bagarbonetako zeo be. Areagun, da txokolate batzuk erosi, desberdinak, personalizatuak, eta bar. Oazen bertara. Kaixo, Eirik eta Odei gara, txokarteko sortzaileak, eta ongi etorri gure txokolatezko etxera. Txokarte proiektua 2018an hasi ginen prestatzen, eta hilabete askoz pasata, 2019an lortu genuen gure denda irikitzen. Gozogintza ikasi genuenean ikusi genuen txokolateak zituen aukerak, eta hortan hasi ginen prestatzen. Zek txokolate mota zeuden, ze figurak inditeken, ze variante ditun, eta horrekin ausartu ginen gure denda irikitzen. Txokarten denetatik aurkitu ezakezu. Txokolate tabletak, guk egin dako bonboiak, trufak, figura ezberdinak,
eta zuk ere aukeratu ezakezu zer nahezun. Figura personalizatuak, edo zer gauza guk egitea. Zuk nahi behazu txokolate espezial bat aukeratu, etorri zaitezke ideia batekin, eta guk egitegu pixkat nahi den moduan. Egin dezakegu zapata txiki bat, o pixkat handiagoat, edo jazz kultura edo zein tamainakoa, norbait behitzeko, edo zuretzako bertan, edo ekitaldi bat balin bakazu ere, zeo zer denei emateko, pixkat detaile bezala, edo zer gauza daitezke. Txokolatea denei gustatzei, aurrei, helduei, mundu guztiai. Eta akagu denontzako txokolatea, gluten gabe, esne gabe, soja gabe, aukera dezakezu eozein, alergenen bat balin bakazu, edo intolerantzia bat, zure aukera badakazu. Garai honetan gabonetako figurekin lanean gabiltza, goazen batzuk prestatzera. Gaur egingo ditugun figurak gure txokolate jatorriz jasangarriaekin egingo ditugu. Horretarako erabiliko ditugu zuhaitz moldeak, gabonetako bolen moldeak, eta piruleta batzuk, olentzero eta Marido Mingiren argazki batzuk jarriz. Hasiko gera zuhaitz eta bolen moldeak egiten. Horretarako moldeak txokolatez bete behar dira, eta gero buelta eman ustutzeko. Jendea asko harritzen da etortzen denean ditugun figura ezberdinengatik. Harry Potter, Minion, Oskarrak, denetatik ikuste dute eta harritzen dira. Piruletak txokolata botatzen diogu eta soberakoak entzen diogu. Ondoren makiltxoa jarri piruleta holtzeko eta uzten dugu. Bitartean, olentzero eta Marido Mingiren argazkiak txokolate txuriakin egite ditugu. Gero ere askotan jendeak eskatzen digu ere oparitzeko pertsonen retratoak. Argazki batetik guk txokolatez egite ditugu gero perfil guztiak eta horrekin harritzen dira ze argazkia eta txokolatea antzekoak dira. Behin txokolatea oztu egunean, ja montatzen hasi gaitezke. Hasiko gara zuhaitzakin. Ikusten duzuen bezala, barrutik hutsa daude. Eta zuhaitzari apaingarri txiki batzuk jarriko dizkiogu. Gabonak iristen direnean, jendea etortzea askotan txokolate bila, oparitzeko, afarien ondoren jateko, eta gaina guk egite ditugu turroi espezial batzuk ere, eta jendeak eramate ditu debizio. Bukatzen ari gara ja. Bueno, Joseba, hau da gure gabonetako proposamena. Bagizue, probatu nahi bazue, ona etorri, txokartera, Donostian. Haupa, Erik eta Odei, eta gora txokolatia, ze gauza honekin, Ai, ama, Ni txarra sekatenek etxekitela gutxi jaten. Azte eiz, da bestia, eta... nun dago tableta? Nikatzi lamar, Bombonak, bai, kaxa irikita, dimbi, damba. Baina, noiz bengain inbiarrak, ez da? Ez aldekala. Bueno, ni bentsatiteiat. Bueno, mi esker, eta jarraitu olako gauza goxokiten, eta opari ezin hobia. Bueno, eta guk gurian jarraituko dugu. Hementxe, beitu, dakauna da, beitu hemen, nola izaigun hau loditzen, gure, beitu igual, ketxiki izaigun loditzen, da hemen, zuku pixka botako zio, vale? Hemen, pentsatutena da, perexil pixka botatzia, perexil botako jotola ikutu pixka temateko, eta honei xibul eta bota bertziot, eta hemen dakau saltzare bai, murrizten, igotako donea, eta azkenengo golpea mango murrizteana. Eta hemen, beitu, ja, irikita danak, eta batzutan izatitu, oskoloiek gola, topatzen zuela eta, frustrazioa. Zaiatu gaituko jekentzen, bale? Lotuta zedukena gutxi, eta bestiak atea, eta hemen dakak organiko horre botatzen jute, bueno, emango jatontzitxo bat, eta hemen uste dituk, eta... Utzak hemen utzi, eta ondo zedukena bertan utzi, bale? Topatzen jutea izola, danak ez ikutzea garren atu zaten horrekin, da hola ikuste genian, taka, kanpoa, bale? Bale, eta nik inbertena peresilia pika honea botatzeko, eta gero xibuleta horreako, eta bagitxastik txergi txarraka. Bueno, eta Aitor, oso jatuna alaiz, danetik jate alde? Bai, nik ezagunako baietz. Bai? Neskalagunak esatu ustez, nahiko mikua izela edo, baina, bueno. Baina zer egite ikatzea, gelatinak, pikantiak, batzu txerrik ikizatik du banka, mutxurrak eta bestia, eta... Danetik jaten dut, bai. Arrun zeratik esateik. Ez dakit, Puntua gustatzen gauza, bere puntuan, Mikua baino, igual, pijua.
Bere puntuan historiak, txak. bai. Nire hori esatia, ize gustatzen zaitenik, dana gustatzen zaitek, Neri eta dana, dana ez bai, zaite bai, gustatzen. bai, Eta dakar bai, ukitzen, bai, eundoko segun. dilistak, o dilistak esaten, bai. o esaten degi, Ez dakit. eundoko... Nik adibidea jartierren tomate saltza bat bai ninbiot. Bai, bateko. fundamentuak egin. Bai, ez ja guztetan tomate orlandu da bota, o lo que sea. Ondo aiai, nire bai. Baina, gero, moldatzen naz, danetik jaten. Txoixua zela, txoixua zio kistona, eta txoixua zio Bai, kakabarekin bai, txoixua, bai. ezta? Bai. Eta urta jazpikuare, bai, dana. Bai. Eta ondo, ba, ni bezala nau pixkat, Gozia zekaten nian dana jatiat, Bai, baina bai. gio da mutu, gio da mutu. Bueno, hemen txe, bagoaz, perexila pikatzen, desente frustrazio zitxauden, Bai, ezta? bai. Beni behatu da, eta desente gutza zeuden desan dez, ba? Zein godeu. Bueno, hemen, irigitan gitxaudek, iri entzuteko hemen ja gitarra jotzen, etzekiat, gitarra jotzen, da nola ez abesten. Etzekiat, hoi bukatu alde, ja. Bueno, batzuk ongo dira, Baten bat tokatziare, igualdik. Hau egingo izkiten aia, honea gota, ingotena baitu, Emango zote urre, botako jata honea murriztea, behitu zema murriztu zaigun zuku dana, Hor, zapore pila dao, hori eta safra ja. Eta guain, igin berdekena gitarra hartu, Bai, hori, eta kantatzen hasi nahi genian. Ni bukatuko ditu guain errezeta bitartian. Ni, bueno, esan biharra auket hori, Ni Zer? gitarraki nenazela oso abila besta, Saiatuko gara oso senti ditzen, baina... Seguru bai, seguru bai. Horregatxik ez tojoten nik taldean gitarra. Bai, ez dile gusten. Eta hobeto, baina... Bueno. Bai. Bueno, heldu zak, heldu, lasai, bai, heldu, esei lasai. Hau egin organiko botako ditugu. Beitu, hor, ingo deuna da, berberetsuak bota, eta ez negai pixkat. Ze abestu behar diguki? Leroko diskako abestiola berezi bat netako. Vale. Aurpegi biluziak ditzen da. Vale, eta hau zer dek, aurrengo diskakoa orduan esan dek? Bai. Eta zer dakak, ze berezila abesti horrekin? Bueno, niretako politxen eta ikoa da. Ez dakit, igual esan nahiagatik, edo ez dakit. Baina, bai, zure etxea jakin zaintzen, askotan askok ez dugun agitzen, zure etxea, zure burua, zure ingurua, ez dakit. Vale, garrantzitsua dekena, eta askotan, bai, etxiul bai. esaten maite ziulan besan bertxiu nahi, eta... Nekatxila mar, ala izate gaituk, Nola gaituken batzutan, mekahuila. Bueno, ba irrikitan gitxaudek, entzuteko. Bai, ni hemen guno gola esai lasai, hemen ez negaina botait, guan xibulu eta botako ziot, eta gero hau botako jatonea, eta goxatzen jungaitu lasai lasai. Nakenian eman. Oso no, a ver. Nola ulertu mundu honen grazia, bide zuzenenak ere, okertzen direnean, nola ulertu gizakia, nola ez etxi handik eriontan, begiak zabaltzean, ez errez ikusten dela. Ez egon menpe, ez izan epel, zure etxea jakin zaintzen. Gainetik endu, oztopo zein beldur, izan zarenaren ispilu. Zein gogorra den egun bereiztea, laster bidea aurkitzea, arriskutsua izan ohi da, nola jausi sistema hontan, zuloraino barneratzean, zaborraz gaituzte, bete ohar gabean. Ez egon menpe, ez izan epel, zure etxea jakin zaintzen. Gainetik endu, oztopo zein beldur, izan zarenaren ispilu.
Iha! Hortxe. Ona, Aitor, ona. Bueno, ona Hau edo. esan diaten hasien esan diat kiton berezilagak eta berezila baina ona, mundiala. Barraino sartzeken horietakoa. Nausia iz. Bueno. Ondo. Eta Eta orduan, bakin- kantu hauek, kontzertu bat jokenean aurrengo diskako hauek botako dituzuen, no? Bai. Gio zeindek baten bat beti jendeak eskatzikena eta horre zindikena falta esatik. Mikatxiz, Ba, hori, lehenongoko CD-ko hita hundizena Radio Rebelden berzino bada, ez da gure kantu dat. Ja, Baina- mikatxiz lamarra eskatzen zuten berri. Euskeraz moldatu naben, inglesez da bera besti originala. Bai. Eta euskeraz moldatu naben nik, ingin hori, saxofoia sartu eta bestia, eta hori zen da diferentzia askoz, ba, jendia geixen dakizena. Baina, bueno, bestiak bai jendiak, así que Bai dituk ikasten, Bai, abesti hori ez jotia izango zen, ja, bai, pekatu. krime mal, no? Bueno, bai, hemen digan, 40 urte pasako dituk, eta guen digan, hori eskatuko jau, hori eskatuko ikendiak. Eta eskatzia, ez da? Ea, hola, segiziken. Bueno, ikusik hemen indiautien glaua, berberetxoakin, Zura ederra, bai. hemen earra indi jore bai, eta guain platera hartu, hemen txek segaula, eta platera ziagatze zaigu. Earki izaztik, hau pizkatxo, ondo, ik ze prestatzen dega, gabonetan, tokatzen zaikela esatek zukaldian etxen ibiltzia, ze prestatukoek? Gabonetan amaman etxea jundan goxatu. Hor, nerama da espezialista, niretxian, bai. Zeste faltatzen egun horietan niretxian. Jo, ez dakit. Egun ezberdinak egoten dira. Egun baten igual da gehiago arraina o marizko apur bat, beste egun baten aragion bat laban jarritxa o esto. Ondo. Gurian amak beti salda ite, eta gero salda horrekin kroketak egitezkira eragilakin, da gero gu kroketak egin da. Hoi beti, eta salda kroketak beti. Gori, bidek, itxaskien bat, eta zeo zeberezi, eta hiri egun horretan ez zaitokatzen ez erribiltzea, junda jata, goxatzea. Bai. Bueno, hoi egin bihardik, hoi egin bihardik. Da gitarratzea aldeko horta, jotzaldezio, familian nundikan etorri zaikiri hau. Ez dakit, gitarra hori beha itxana da. Aitxak eman zuzten, bera gaztetan bai joten egon gitarria uston, bai tiok eta bai aitxak. Ez dakit, norbaitzen esan da, igual, hotza bauketela itxan antzekua edo, baina bueno. Aitzak beha ere abestu itezian. Bai, Gitarra jota ez dakit, abestu ere bai. Elisako koruan edo ez dakit, bai, zehose jakoak badie, baina bueno. Beti da, ni amazazpi urtekin hasiko nintzen lagun artien talde baten joten, nola... Baina hori dana gazte gaituk, Bai, Bueno, bai, batzuk, bai. gehienak. Eta niokero... Eta bain, ez ginen espero, nik ez nauen espero, konfinamentuan injako kantuak ziren, talde gabe, eta gero, ba, bueno, hortik sortu da dana, eta gustora. Ba, jarraitu hor, eurrian baten. Eta goxatzen da, goxatu erazten, ezin hobe, ezin hobe. Baina hori bai, neurri jartuta egizan deken. Bueno, hemen, ingo jauna egoan hemen hau erdin jarriko zio, nastu ez duna nahi, ba, aparte jarrita, dana balekua, Baina hemen, elkarrekin jarriko ditugu, hola, berbere txituak, saltxita erragine bai, eta gaurko errezetar egin dio. Eti perezila jartzen, baina gaur hemen xibul eta gaula, hola, hau jarriko zio, basekak, baina dana txiki inda, eta ingo ditutuna biltu. Hola, jarri, makil bat, makil lau, bianea gabeira, eta beste bi area. Eta honekin, bugatu jo gaurko saioa. Inauzi, ni esker etortzeatik, garraitu esan dakoa goxatu erazten, da urrengo dizkezakin etorri. Vale, hemen nengo haitu zen. Agur launak.